Bai, gaur Mongoliara egingo dugu Jon Berazategi Bergararraren eskutik bidaia asko egin ditu, azkena Mongoliara eta jakin nahi dugu nondik nora ibili den eta zertan ibili den. Kaixo Jon, atxaldeon, ze moduz? Ondo, eta zuek? Bueno, jakin nahian, ibili zara Mongolian eta pentsatzen dut gauza asko ikusiko zen itxula eta gurekin konpartitzeko prest? Bai, noski. Orantxe egingo dugu berba Jonekin. Bueno, Jon, desiatzen gaude jakiteko. Konta iguzu, Mongoliara joan zara, Mongoliara nora eta noiz joan zara? Abuztuan, 20 egunetako bidai bat izan da, eta egin dut trekking bat Mongoliako ipar mendebaldean, Kazajoen eremuan. Mongolia handia da? Bai, 1,5 kilometro karratu, Espainia biderriru, eta dentsidade demografiko txikiena daukan herrialdea da. 2 pertsona kilometro karratuko. Eta kontuan hartuta populazio guztitik 3 milioi pertsona dira, eta hortatik 1,5 milioi hiriburuan bizi dira, beste 1,5 milioi. Sakabanatuta hainbesteko lurraldean? Ez dezula inor ikusten. Bueno, eta argazki bat egiteko eskatuko banizu eta ikusiko ditugu, ekarri dituzu argazki asko bidai honetatik. Zer da, basoa da, belardiak dira, basamortua da, zer da? Gu ibili garen lekuan da zelaia baina bukaezina, eta eskina batean Altai mendiak. Eta gu ibili garen inguruan 4.000 metrotik gorako mendiak daude, gero egia da altura galtzen dutela, baina glaziarrak, edurra eta danetik izan dugu. Klima alde? Edo ez beti? Lehenengo 5 egunetan edurra, egun batzutan edurra, haizea, eta ibiltzen egindoa zela lumazko txaketakin batzutan. Eta azkenengo egunetan ja beroa egiten hasi zen eta asko zero beto. Bueno, berales, jakingo dugu Mongoliari buruz gehiago, baina nahiko nizuke galdetu zure bidaiatzeko erari buruz, izan ere agentzia konkretu batekin joaten zara, ez dituzu askotan bidailagunak ezagutzen, bakarrik bidaiatzen duzu, taldean baino bakarrik, eta pixat, konta iguzu nola antolatzen zaren eta nola bidaiatzen duzu? Bai, bidai gehienak egiten ditut noa bidaiak agentziarekin, Bilboko agentzia batekin, eta bilatzen dutenean bidaien programa, aukeratzen dut bidai bat, apuntatzen naiz, eta aireportuan elkartzen naiz talde batekin, gehienak ez ezagunak, badira batzuk bidaia errepikatzen dutenak eta ezagutzen ditunak, baina gehienak ez ezagunak. Eta gainerakoek ere zure moduan bakarrik bidaiatzen dute? Gehienak bai edo bikoteka. Taldeka ez, gehienak bakarrik edo bikoteka. Eta urten konkretuki zenbat juntzarete eta nungo jendea ezagutu duzu? Urten 16 pertsona izan geha, euskaldunak 6 o 7, katalanak beste 6, eta Salamankako 2 edo gutxi gora bera. Tira, berezia benetan, gainera urte asko dira, horrelatxe bidaiatzen duzula. Eta konta iguzu, Mongoliara joateko behar dira bisatuak, txertoak, nola dago kontua? Bai, bisatua suposatzen dut baietz eta agentziak tramitatzen du, baina txertorik eta ez da beharrezkoa. Afrikako herrialde batzutan bai, baina Mongolian ez da ezer behar. Beraz, erraxa da, eta tira, Mongolian zela jaten da adibidez, ze jan duzu? Jan dugu haragi asko. Beraien dietan haragia oso garrantzitsua da, baina saiatu dira pixkat gure gustoko janariak egiten, espagetiak edo lasaina edo arroza, baina beti haragiarekin. Eta diru aldetik nola konpontzen zineten, ze txampon dute edo? Bertako txampona, izena gogoratzea ezinezkoa zait, oso izen zaila dauka, baina bertako txamponakin ibili geha. Egia da trekkinean dirua gastatzea ezinezkoa dela, baina hiriburuan egon ganean, aeroportuan aldatu dugu dirua eta bertako diruarekin ibili geha. Tira, ipatu duzu trekkinak egitea gustatzen zaizulako, nun egiten zenuten lo orduan? Kanpindendatan. Gauero azaldero kanpindenda montatzen genuen, eta goizetan desmontatu. Eta azkenengo egunetan egualdi ona egiten zuen, eta batzuk kanpoan egiten genuen. Kanpoan? Zeruari begira, izarrei begira? Izar asko Mongolian? Bai, egingo bezala. Oso ondo. Tira, eta mongoliarrak nola bizi dira?
Hiriburua jende asko dago, hiriburutik kanpo nola bizi dira? Bai, hiriburutik kanpo nomadak dira gehienak eta bizi dira udako hilabetetan mendian bere ger deitzen den etxeak montatzen dituzte eta han bizi dira, o ahuntzak, ardiak, behiak o zaldiak zaintzen. Eta talde handietan bizi dira? Ez, familietan bizi dira. Aiton amona, ama aita eta 3, 4 o 5 seme-alaba. Eta aldiro etxea lekuz aldatzen? Bai, egite dituzte udako hilabete horiek leku baten eta gero ja irailean ja hotza hasten denean jaisten dira berago. Klima hobea dan lekutara. Eta kontaktu erresa da, egin duzu ezagutu duzu bertako jendea, hizkuntza aldetik zei hizkuntza darabilte? Bueno, gu ibili garen lekuan kazajoa hitz egiten dute, kazajoa eta mongoliarra. Eta, eduki dugu Mongoliako gida bat ere bai, eta bera egiten zuen itzultzaile lanak beraiekin. Inglesez beraekin eta beraiekin Mongoliaz. Eta, beraien etxetan eta sartu gara bizpahiru aldiz, eta oso politia dira barrutik, oso zabalak, eta daukate erdian sukalde bat, tximini batekin, eta beroa egiten du. Eta jendea begikorra da? Bai, oso begikorra bai. Eta eskaintzen dizute tea, kafea, jateko gauza, kastaia, bonboiak, daukaten guztia. Eta uste dut, hiriburuak ere atentzio ditu dizula, modernoa dalako, ez? Akaso pentsatu dezakegu beste zerbait, baino... Bai, ni ez nuen ezautzen, Ulan Bator da hiriburua, ni pentsatzen nuen, izango zela hiriburu kaotiko bat, ez dakit, kalmandu den bezala, baina nahiko modernoa ikusi dut, raskazilo pila bat, jatetxe pila bat, eta bai, oso modernoa. Eta turismorako garatuta dagoen herrialde badela esango zenuke? Edo oraindik ez? Oraindik ez dut turismoa ikusi, asko ikusi. Baina, suposatzen dut hortan lanian nahi diala eta eskaintzen dituztela bidaiak. Zu txoko batean izan zara, ezta? Gogoratu dazu nun, berriro? Bai, Altai mendietan. Iparren mendebaldean eta Mongolia oso handia da eta gu hongia leku txiki batean. Egin ditugu, trekinean ia 200 kilometro, baina mapan ikusten baituzu 200 kilometro horiek ez da ezer. Eta ikusi dituzun leku eta espazioetatik, nabarmenduko zen dituzke baten batzuk? Bai, zelaiak, batez ere, zelai buka ezin horiek. Azten zait, ibiltzen, pentsatzen dezu helduko zehala puntu batera 5 minututan eta igual behar dituzu 40 minutu. Bai, distantziak pixkat mareatu edo engainatu egiten zaitu. Bai, handiak direlako ez da zen. Jon, eta trekinetan motxilak eta kanpinak eta eraman berri izaten dira, pixu dana gainean eramaten zen duten? Guk eramaten genuen motxila txiki bat eguneko gauzekin. Janaria, ropa eta ura gehien bat, eta betaurrekoak eta krema eta golakoekin. Ezinbestekoak. Bai, hori da. Baina gero egia da, trekin baten daudela bulto asko, ez? Bakoitzak bere petateak, kanpindendak, losakuak, esterilak, bonbonak, sukaldeko gauza guztiak, gero kontuan eduki bazkaltzeko eta gozaltzeko eta afaltzeko erabiltzen gendula kanpindenda izugarri bat, eta horrek kriston pixu dauka, eta pixu guzti hori gameluen bitartez ematen. Gameluak. 16 lagun esan duzu, zenbat gamelu? 12 bat. 12 gamelu. Eta zelakoa dira gameluak? Gameluak dira nahiko batzuk oso mantxuak, baina beste batzuk oso biziak, eta ezintza txakur batekin bezala ibili, kontuz ibili behar zatik. Ostika bat eman dizazuke eta bidaia izorratu. Eta pentsatzen dut egunero deskargatu eta berriro kargatu edo? Claro, egunero kargatu eta kargatzen gameluak idatzen zituztenak, pasatzen zituzten pare bat ordu errez. Dana ondo lotu eta... Sokakin, lehenengo gameluaren bizkarra babestu, lona batzukin, eta gero pixua jartzen hasi eta sokakin lotu eta gamelu bakoitzak igual 150-200 kilo eramaten zituen. Oso ondo. Eta uste dut, gameluez aparte beste bidaikide bat izan duzuela, han ezagutu duzuena, ez da? Bai, txakur bat. Trekinaren 2. egunean agertu zanan kanpamentu baten, guk pentsatzen genuen txakurra zala gameluak idatzen zituzten familiarena, baina agertu zen txakur bat. Jaberik gabe, Jaberik gabe, hori da. Eta hasi ginen jaten ematen, gozaltzen ematen genion danetik. Gaietak, irugiarra, edo saltxitxak edo zeona. Eta bazkatzeko ere bai, eta afatzeko ere bai, eta hasi zen gurekin etortzen, eta egin zituen trekineko azken, 8 egunak gurekin. Eta trekina bukatu baino 2 egun lehenago, zeharkatu behar izan genuen erreka bat,
ez dakit, 150 metroko zabalera zeukana eta furgoneta barruan. Eta pentsatzen genuen ja zala, azkenengo momentua txakurra gurekin ikusiko gendula. Ez zuela zeharkatu hori, eta gurtu egin ginean, eta pasatu genuen erreka, irten ginean furgonetatatik, eta txakurrak zeharkatu egin zuen erreka. Igerian? Igerian suposatzen dut, bai. Eta trekineko azkenengo bi egunak ere gurekin egin zituen, baina, heldu zen momentu bat guk furgonetak hartzen genitula eta ja legiten gendula handik. Eta, hasi ginean furgoneta barruan pistatik gora eta momentu baten atzera begiratu genuen eta txakurrak gure atzetik zetorren. Eta, pixka momentu oso trista izan zen eta nik ezakit, batzu igual negarretan egin zen. Egon zen emozionatu zen, bai, oso emozionantea zen. Hainbeste egun txakurrarekin izena ere jarriko zenioten, edo? Bai, katalan batek ipini zion enbidiaz. Enbidiaz. Oso enbidiosoa zen. Gurekin oso ondo portatzen zen, baina beste txakurrekin zen pixkat maton. Eta enbidiaz jarri zion, da enbidiaz deitzen genion. Oso ondo, ibiliko da nunbait egongo da. Bai, utzi gendun, jaso gendun lekutik 150 kilometrotara. Oin ez dakit baten bateke hartu duen edo etxera bueltatu da, ez dakit. Bueno, abentura politiak zalantzarik gabe, bidaiatzea asko gustatzen zaizu, beti holaxe, trekking eta holako formatuan. Noiz hasi zinen Jon eta ze lekutan ibili zara zu? Lehenengo bidaia egin nuen uste 2001ean edo, eta izan zen Tanzaniara. Eta izan zen trekking bat eta safari bat nahasten zituen bidai bat. Eta izan zen oso polita, eta horrekin ja engantzatu nintzen. Bakarrik joan zinen ere lehenengo horretara? Baita, apuntatu nintzen agentzian eta izan zen kriston bidaia. Eta arrezkeroztik urtero egiten dut abuztuan bidai bat, eta urte batzutan igual aste santuan ondo tokatzen bada, beste bidai motz bat ere saiatzen naiz egiten. Eta planeta osoko gutxi gora bera bilizara? Bai, planeta osoan. Ameriketan egon naiz Perun, Bolivian, Estatu Batuetan, Costa Rican, Kanadan, Alaskan, Groenlandian ere bai, Svalbardko Irlatan ere bai, gero Afrikan, bost sei lekutan, Egipton, Marrokosen, Tanzanian, Madagaskarren, leku asko, Jon. Eta Asian beste bost sei lekutan ere bai. Eta zer da gehien interesatzen zaizuna? Natura ikustea, jendea nola bizi den, kultura ezagutzea, pixka zerk erakarrita egiten dituzu bidaia? Pixka danna, ez? Nire objektibotaiko bat da pixkat mundua ezagutzea, munduko leku desberdinak ezagutzea eta bizimodu desberdinak eta jendea nolakoa dan eta bidaiatzeak aukera hori ematen du. Eta aurre iritzi asko apurtu dituzu bidai hauetan? Bai, batzuk bai. Adibidez, orain dela urte bat egon nintzen Iranen, eta ezagun nahi eta esaten nienean Iranera joan behar nintzen, batzuk solatuta zaude Iranera zertara joan behar. Arriskutsua, ez da? Arriskutsua, herrialde oso arriskutsua, eta seguruagorik ez dut ezautu. Herrialde seguruagorik, eta jendea da zoragarria, Iraneko jendea da zoragarria. Beste gauza bada daukaten regimen politikoa. Eta erlijiosoa, baina jendea da, nik ez dut ezautu olako jenderik. Baize, segurtasun aldetik, kontatu didazu, grabatzen hasi horretik, lapurketa izan duzun leku bakarra, zein da? Estatu Batuak. Lapurketa bakar bat edukiet bidai guztietan eta Estatu Batuetan izan zen. Pentsatu. Bai, zalantzarik gabe. Tira, eta hurrengoa ja noiz hasten zara? Bidaia prestatzen, ja begiz jota dauzkazu? Bai, udaberri partean hasten naiz ja bidaia begiratzen. Katalogoak begiratzen ditut eta normal. Banoarenak. Bai, gehien bat banoarenak. Eta trekkingak begiratzen ditut gehien bat eta egin gabe dauzkatenak begiratzen ditut eta ez dakit, igual Pakistanen egonda nago, baina igual errepikatuko beste trekking bat. Beste zonalderen bat edo? Biafoko glasiarrean. Beraz, freskotara? Bai, freskotara, edurretara. Klima eukitzen duzu kontuan? Bai. Normalean bidai hauek antolatuta daude klima ona egiten duten lekutara. Eta, normalena da hegoaldi ona eukitzea. Baina, mendi inguruan eduki dezakezu edozer gauza, edurra, haizea, euria. Bai, ze gainera bidaiatu leike, alduenak behintzat urteko dozen sasoitan eta bilatu egokiena ez da doian herrialde hori ezagutzeko.
Bueno, Jon, gauza asko kontatu dizuzu, inbidia sekulakoarekin goiaz bueltan, enbidias txakur hori bezala, eta tira, hurrengoan ere izango gara, elkarrekin, ze joate mazara esan bezala, izango duzu. Beste ze kontatu, mila esker, Jon. Seguro, zuei. Hurrengora arte. Vale, eskerrik asko.